Zeledonek ere baditu ondorengoak, semea ezagutu genuen lehendabizi Zeledon, eta gerora kostata baina alaba ere jaio zen, Edurne. Ikus dezagun beraien evoluzioa. 4. postuan, Zeledon txikiren hasierak ikusiko ditugu. 1983an agertu zen aurrenekoz pertsonaia maitatua, eta hauek dira ETVn ditugun irudirik zaharrenak. ¡Viva la Virgen Blanca! ¡Viva las flosas chiquis! ¡Viva Vitoria! De esta forma ha hecho su aparición el Celedón Chiqui en la Plaza Nueva de la capital alavesa este mediodía. ¿Y desde cuándo eres Celedón Chiqui? De hace 3 años. ¿Y por qué te gusta serlo? Sí, mucho. ¿Por qué? Todos te quieren y eres famoso. 3. tokian, gizartean sortu zen debatea erakutsiko dizuegu. Zeledon txiki zergatik da mutila eta ez neska. A ber, zergaitik ez dago Zeledon txiki neska bat? Puro bat. Badauka puro bat. Ah, puro bat dauka Zeledon txikik. Bai. Eta neska zergaitik ez da, beti mutila da. Ba. Bigarren lekuan, aldaketaren garaia. 2002an lehenengo aldiz neska txiki ikusi genuen Zeledon txikiri laguntzen. Laguntzaile papera zuen, baina tira, aurrera pauso bada. Gaur Gasteizko jaietako protagonista nagusienak umeak izan dira. Zeledoi txikirekin batera neska txiki ospatu da, eta biek jai zoriontsuak opa dizkiete gasteiztar gazteenei. Eta aurreneko postuan, lehenengo aldiz bi panpina ikusi genituen 2008an. Urte hartan behingoz neska txikiren panpina egan agertu zen. Gauzak aldatu zoaz, baina nahiko motel.